Eta gero amak, ume aukitze osten, horre bulerra emoten hasi aurretik edo ja bulerra emoten dauela eta horre esaten zan egoten ziren jateko batzuk apurbet kaltegarrik edo direnak, ezta? Edo... Ekitzen generalmentian olioak ikin ziren eta olio saldea. Kafe kolexia, olio saldea eta azten ziren jate. Bai. Jose garbiek, ez da lako monidu bulerrentzeko eta generalmente olio... Olion salde ez da? Olio ikin. Bai. Eta gero, bulerra emoten dauen artean egoten zan holan, zeo zerdian ezkeronen esnek bere gustu hartzen dauela, edo lan, edo pikanterik ez hartzeko, edo... Pikanterik, pero ez da, kasuetako nodrik zuhurtu bat, txitxarroien. Meri bulerra emotu mia perdi errota. Eta zer gehan duzu bat txitxarroa gaur zena da. Osake, garrain zuri edo, osake ere jautzen, ari behin ipini ez. Eta gero segarri egin behar. Bai, zori izaten dere, ez bere bulerretik... Bai, bai, joten da. Bai, berari umeri... Berari berez, eta gero zentik osuz